Keixo, hemengo hau Ana Jaka duzue, Mari Matraken idazlea. Eta hemengo hau Josu Mitxelena duzue, Mari Matraken marrazkilaria. Aizu Ana, zer da Mari Matraka bat? Mari Matraka bat ondo pasatzen duen aurra da. Pixka bat bihurria eta pixka bat aldrebesa. Aha. Eta zuk Mari Matrakeriak egiten dituzu? Orain edo txikitan? Edo zein momentuan. Txikitan, adibidez, amak jartzen zidanian ogitartekua eta ogitartekun barruko ez bazitzaidan gustatzen, adibidez jamonjor edo chorizo pamplona. Nik nozila gustatzen zidan eta nik beti nozila sartzen nion jamonjor edo chorizoari ne gustoko zalako, amak ikusi gabe. Eta zuk? Pues nahi batzutan eskolara ez nuen joan nahi, termometro hartu, lanpara ondoan jarri eta berotzen zanean amari erakutsi eta oean egitzen nintzen. Hau pasa. Egitan? Bai, hala egiten genuen. Eta zuek Mari Matrakeriak egiten aldituzue? Egiten badin matxezute halako bilurrikeri batzuk edo halako zea batzuk, esaiguzue zein den bilurrikeri edo Mari Matrakakeri horik?